Si hay una cosa que define a nuestra aste nagusia, creo que es la pluralidad de actos, actividades, eventos y escenarios que permiten que, bueno, pues podamos disfrutar de la fiesta cada uno de una manera diferente, tal vez haciendo lo que más nos gusta. Aurtengoan zerbait azpimarratzekotan, nik azpimarratu nahiko nuke, hain zuzen ere, Europa kultura hiriburutzak ere arrastoa utziko duela, gure aste nagusiaren ospakizun honetan. Festa handi bat izango dugu hirian, Europaren bihotzetik. Derrigorrezko iruditzen zait aipatzea, gurean ere zenbait portaera soberan daude da, eta beraz, genero bortxakeriarekin harremana edo zerikusia duten portaera guzti horiek ez daukate da ez gure programan da ez gure hirian lekurik.